Bost. Ostia kopon. Kea. Krak krak hotsa eta estanda lehor bat. Nire logelan. Ke artean forma bat irudikatu zen. La puta de aro. Benetan asaldu behar alzitzaidan deabru bat. Lucifago rofakale naiz. Entzun nuen. Trumoi ahotsa zen. Kea gutxitzen joan zenean patatakoa eman zidania. Hori munstruo puska. Itxura beldurgarria zuen, sufre usainak hartua, azal gorri-gorria, adar itzelak buruan eta ke zirimaloak zerizkiola gorputz osotik. Joder, guztia bufoikeria ikaragarria izango zelakoan nengoen eta to, asaldu. Hemen naukazu, jaurtizidan, ahots sarkor eta gorgarria zeukan. Se demontregatik eten duzu Lucifago rofakaleren atxedena. Isiltasunez erantzun nion, ez bainekien nondik atera. Gainera, masaileko dardarak etzidan usten eser ahoskatzen ere. Erantzun! Oiukatu zuen. Nik liburukietariko bat hartu nuen. Eskuak Parkinson basatienak jota. Bertan esandakoak jarraitu nituen. Arrotasun apur bat ateratzen saiatu nintzen nire estarritik. Ituna, ituna sinatzeko deitu dizut. Paktua, eta nire naia bete beharko duzu. Deabruak begirada jaso zuen. Buruko adar bat igurtzi zuen lasaitasun osoz. Ezer esaten ez zuela ikustean, irakurtzen jarraitu nuen. Edo bestela, Salomonen klabikularekin sufriaraziko zaitut. Deabruak asperen egin zuen. Besoak gurutzatu zituen bular gihartsuaren aurrean. Eskatzen duzuna, eskatzen duzula, 20 urte izango dituzu goxatzeko. Jakinarazi zidan Lucifago rofakalek, musu lizun bat igorri zidan. Gero, noski, zure arimak nirea beharko du. Liburukian jartzen zuenez, ez zitzaion jaramonik egin behar deabruari. Erraza zen ba, imaginatu 11.000 kiloko zezentzarra duzula aurrean, marruka eta hautsa arrotzen. Eta peli bezalako potroukitzaile batek esaten dizula. Ei, tio, tranquil, no problemo. Zuk kasurik ez egin eta ez urduritu. Batez ere ez urduritu. Neure burua madarikatzen nuen bitartean, delako Lucifagoren mehatxuak aintzat ez hartzea saiatu nintzen. Ez neukan besterik aurrera egitea baino. Konjuruarekin jarraitu nuen. Horrion arabera, betiko luzazitezkeen eskainitako 20 urte haiek. Konjurorik potenteena irakurri nion, alamoduzko lerdo batekin ari etzela kontura zedin. Ez zuen ondo hartu, baina onartu egin behar izan zuen. Horrela ez dago ezar lortzerik! Oiukatu zidan Lucifago rofakale deabruak. Gero eta traba gehiago jartzen dizkidazue, eta orain internet arraio horrekin ze kontatuko dizut. Interneten lortu alduzu konjurua. Interneten ez, liburu, paperezko liburu batetik hartu dut. Klasiko bat. Beno, nahiago, ze orain Kristo guztiak probatu nahi du, potrotaraino nagoia. Tira, gurera, zer nahi duzu? Orduan, konturatu nintzen ez nuela sekula erabaki zer eskatu. Ez seriotasunez. Nola pentsatuko nuen han azalduko zenik. Zer nahi nuen? Ia, denetariko abenturak non nahi, misteriorik liuragarrienak kaletxoko guztietan, dozenaka, ez, milaka emakume basati nire atzetik. Maitane niri esetz esaten beti. Maitane txokolatezko izozkia jaten. Eta Maitane nirekin txoratzea eskatuko banio? Epa. Geldi hor. Pentsatu apur bat. Zer nekien Maitanez? Artaz txoratuta nengoela, bai. Pentsatu fundamentuz txikito. Eta Maitane maaspasa baino lehorragoa bazen? Ze enekien? Ez nuen ezagutzen. Eta gerta zitekeen? Jo,
nahi nuena eskanezakeen, eta deskuidoan porru ustela hartzen banuen, edo porru posesiboa, edo nekagarria. Edo zer arnezakeen sandioz, eta inori azalpenik eman beharrik gabe. Botere sentsazio ikaragarriak hartu ninduen. Maitanaren gandik oso urrun sentitu nintzen bapatean, 10.000 metro gorago, mendia erraldoi baten tontorrean bezala. Nahi nuena eskan ezakeen, edo nor, edo zer. Zertarako mugatu beti herridikuluan uste ninduen neska siku batean.